Arratsaldeon, eskerrik asko, etortzeagatik eta gonbidatzeagatik hona parte hartzea. Ni Borja Arbenaik nahi, ni Oarsoaldeko AEK-aren zuzendaria nahi. Oarsoaldeko AEK-ak lau euskaltegi barnebiltzen ditu bere baitan, bai Oderetako, Oiartzungo, Pasaiako eta Lezoko euskaltegiak, baina administratiboki baina beren aurrean eta baita AEK-aren aurrean eta antolakunde bezala, ikasgu edo euskaltegi bakarraren itxura eta forma eta antolakuntza osatzen dugu. Oarsoaldeko AEK euskaltegi koskorra da, zanetako ez bada, Gipuzkoako AEK duen euskaltegirik handiena da, eta segurazki Euskal Herrian dauden euskaltegirik handienetakoak, salduta Bizkaiako Bizpairu kenduta alde batera. Hori ere, beti esan nahi dute AEK-aren referentzia eta gainontzeko referentzia, baina euskaltegiek eta aukidotzak ekin tamaina tutotzen eta. Bi egitasmo aurkeztera nator, bi egitasmo arrakastatxuren bat aurkezteko eskatu ziguten, eta, baten faltan, bi aurkeztuko. Batetik barnetegitxua, akaso igual 10 minutura betetzeko edo, batetik barnetegitxua, egitasmo xumea dana, eta bestetik aurten ez da eskualde mailako, anuaretan agian jarri diren langabetontzako ikastolak, oso arrakastatxutzat hartzen ditugulako, eta uste dugu proiektzioa handia izan dezaketelako, eta gainontzeko herritan, bai eskualdean zen Euskal Herri osoan asko ikasi dezaketela egitasmo horretatik. Barnetegitxuan aurkezpena egiteko, PowerPoint itxurako argazkiak eta lako aurkezpena egin nahi nuen, softwaren diodakin eta bandikan ez dugu gehiagikasi programa berritan, eta solako aurkezpenetan moldatu berko gehain, argazkitxo batzuk enbestigatian, hitz egiten nahi nazen bitartian, eramangarria egiteko aurkezpena. Barnetegitxua zer da? Barnetegitxua azken batian, etaperak esaten duen bezala, barnetegi barra, itxura. Orduan, ohiko barnetegitan, denbora eperuntza bat egoten dira, normalen izaten da udan edo aritzea, 15 egunez edo hilabetez, neguan hilabetekoak izaten baitia, barnetegi batean, euskara ikasten, eskolatan, eta oso eredu arrakastatxua da euskara ikasteko, arrakastatxuena nire ustez, azken batean ikegarri aurreratzen dute, ikastaro arrutetan aurreratu dezaketen gaur. Guk eskola jakinikan eta barnetegi bat egiteko denbora dedikazio bat eta eskatzen dio ikasleek, antzeko zer eskaini nahi diogu gure ohiko neguan zehar egunero eskolatan aritzen dian ikasle horiek, eta asteburu pasa bat planteatzen diogu denak elkarrekin, eta eskolarik ez da ematen, eta, azken batean, asteburu pasa bada elkarrekin. Guretzat oso importantea da, azken batean, helburu desberdinei eragiten dira, bitartean, aportzionatzen bitartean, tarteka argazki dut horren jarri bezkitzen, distraitzeko. Gure kezka daukagunean, tokian toki edo, guk euskara ikasleak ditugu, eta ezagutza prozesu batean, euskararen ezagutza prozesu batean ari dira ikasle horiek, baina, euskaritzen aritzen garen kezka da, ezagutzatik eta erabiltzerako jauzi hori ematea, ezta? Zer gertatzen da gure ikasleekin? Tipologia desberdina direla eta edo aukerarik ez daukate euskara erabiltzeko, bere harreman sarea ez delako euskalduna, edo hizkuntza-ohiturak ez dira euskaldunak, eta asko jakingo duen bezala, jakingo duzuen bezala, hizkuntza-ohiturak aldatzea oso zaila da. Orduan, hori guztia aldatzera datorre barnetegitxua. Barnetegitxua planteamendua da ingurune euskaldun batean jutea. Ingurune euskaldun batean jutea. Noratbait testu inguru formaletik eta ateratzea euskera, testu inguru formala izango liak euskaltegiko eskola horiek edo, testu inguru informal batean, naturaltasun batean erabiltzatela euskera.
holako egoera informaletan. Eta, bueno, egia da, adierazgarria da argazkin, holako egoera bilatzen ditugu da, margen, lotxaken, eta barik. Guretzat oso importantea da, lehen esaten duen bezala, harreman sareak eraikitzea, harreman sare euskaldunak eraikitzea, jende berria, azken batean euskaltegian ari dana, egunero bere klasean ari da, bere taldean ari da, eta bueno, taldean, ezagutza handia sortzen da, filena handia, rollito ona, eta hori guztia, baina, bueno, talderan bukatzen da, azken batean, harreman sare bat egundu da gila euskeraz, eta eraikitzea, ikusten duzuen bezala, bezalako jarduera, informalak osatzen ditu, jende berria euskeraz ezagutu dezaten, eta orduz geroztik beren harremana euskeraz eraiki dezaten, eta, bueno, oso pasatzen dugu, jendeak errepikatu egiten du, gustora iruditzen da. Ez da guk asmatu dugun zer eta oazualdekoa ekak daukan alako zehala badak igual adibidez horrek udal euskaltegiak egiten duela, eta beste euskaltegi askotan bada. Baina, bueno, guk uste dugu badela gauza bat merezi duna zabaltzea eta egitea. Toki desberdinetara jungea, baduela 2 asteburu juntziren, horratzean ikusten ari den nire nintzen baina saioa juntzan ere bai, foruko ekaren barretegira juntziren, gai baino buruan, asteburu pasin ekortzia. Parte hartzea, saioa nik esango nuke, horrek azkeneko barretegitzuan, 35 lagunetako zinatela horrela, talde poskorra da, eta erronkei dagokienez, ikusten duzu adibidez, hemen argazkiontan ikusten ari garena, saiatzen gara, esan bezala testu inguru informaletan, eta baita jarduera berriak edo egiten beraientzat izan daitezkenak euskeraz egiten. Ikusten ari gara duela urte batzuk Azpeitira joan ginen, eta Azpeitiko trenan museoa ezagutzen, eta egon daitezken euskerazko konsumo ereduak edo nolazpaite zabaltzen ikasleena. Erronkak izan daitezken gureak, badira, hementxen adibidez paintballean aritu ginen, eta oso pasaren portzioa. Kontua da, barnetegitxua lehen esan dituetan bezala oazualdekoa eta lau euskaltegi barnetzen ditu bere baitan, baina barnetegitxua bazan aspalditikan horretakoa ekak egiten zuen gauza bat, eta zabaldu nahi dugu eskualde mailara euskaltegi horretatik kanpoko zera hori jauzi hori eman duzan edo, eta egia da, postatzen ari zeugula pixka batian, azken batian, 35 berrogei horietatik egin egia ere bada, euskaltegirik osorrena oazualdeko ekan horretakoa bera dela, eta evidentemente beti ere jende da horretatik, baina postatu iten da. Horreta, baina, behin juten dana errepikatu egiten du, eta, gozatzeko moduko egitasmo bada, ikeragarria da, asteburu bakarrean ezagutza aldetik eta erabilera aldetik ere ze aurrera pausu eman dezaken pertsona batek. Adibidez, asteburu, duela 2 asteburutako barnetegitxo horretan, kontatu zuten ikasle bat, lotan ari ziren, asteburuko gau horretan lotan ari zirela, eta literak dira, aterpetxotan egiten dugulo, eta ametxetan ari zala berriketan hasi zen, hitz egiten hasi zen, aktoratu nintzen, edo izan literatik behera, eta kriston pozkorrik bat. Kontu hori, eta ametxetan ari zala, euskeraz ari zen. Orduan, karo, kriston nahi izan zen, egitea, edo beste ikasle asko, ospitalean egiten ezaketen maila ni borkana eta astelenean gero euskaltegira joan da, kontatu darrete izan, arrapalada batean, nola aurreatu zuen, egia da, zelez,
ikaste prozesuari zenbat eragiten dioten nolako egitasmoak. Eta leheno, hasiera batean esaten duenarekin lotuta. Zenbatean nire ustez, urte batzu badan matzat duen euskalduntza eta alfabetatzean, barretegiak izan daitezke, pertsona batek euskalduntzeko izan dezakeen eraginkorrena, eta azkarrena. Eta, barretegitxoarekin neukan artezpena, justu ondokoa 5 minutu edo Amar argazkitxo batzuk, olaparra egiteko, horre, ezagin noen paintballean aritu ginenekoa, horiek berdekoak irabazin zuten, paintball gerra, griseko egadun genuen, ongi pasatzen dugu, hori detaila bizitatzen ustu dala, bigarren zera egiten, rafting egiten, jarraitzeko kostapitzen zaio, kakatzea, rafting egiten, eta, bueno, guztu autometak, hori hor bukatu da. Bale, eta hoban, langabetuen ikastaroa kontua lepestuko dizuet. Non kokatu. Kontua da, batetik pasaren kursoan, horretan bada langabetuen batzar bat, nahi kontolatua, horretzezkigun, pasizioz horrekin nahi zutela, langabetuen prestakuntza euserekin eta euskaltegiekin eta lotuta. Udalera jo genuen, euskararen aurku kontseiura, idea plazaratu eta berekera jaraztu guten, buruan bazukatela, langabetuentzako txotzerri eskaintzea, helduen euskalduntza eta alfabetatzen baina. Orduan, nik uste dut hemen badirela bi faktore bi ezaugarri nabarmentzekoa, batetik gainera. Baldintza sozioekonomiko eskasagoak edo ekiditzaketen populazio sektore bat, diru eskasia edo alde batetikan, eta bestetikan denbora soberan dakan populazio sektore bat. Bada, hain justo, euskaltegitara hurbiltzeko izan daitezken, edo ez hurbiltzeko izan daitezken oztopo nagusiak. Oroa, euskaltegitara hurbildu daiteken jendearen aldetikan. Goazen bi oztopo horiek salbatzea, eta esan eta egin. Orduan, horretako udalarekin elkarlanean, ikastaro trinkoak eskaini dizkiegu hiruhilean behin, ikastaro bat udal euskaltian eta beste bat AEK-an. Matrikula doainekoa da, eta sastean 20 orduko ikastaroak dira. Hiruhileko batean ematen dute, kurso oso batean bestela emango luketen beste gutxizio da, baina praktikamente lortzen dituzten helburutarako antzekoa da, ze trinkotze horrek bere prozesua azkartu egiten du, azkenean egunean 5 orduz baldin bazuat ikastaro batean, horretara ikastatzea. Orduan ikeragarria aurreratzen dute. Eta hori, nik uste dut, egitasmo hori oso interesantea da, bestetikan elkartu da ere Gipuzkoako Foraldundiak diru laguntza lerro berri bat ireki duen euskalduntza eta alfabetatzean eragiteko, matrikuletan eta eragiteko, eta batez ere langabetuei sektorea edo bendetxiko duena. Nik uste dut horretako kasu oso esportagarria dela eta justo horrelaxe. Ikastaro trinkoak eta debalde edo oso finantzatuak.